zer uste zuen Viniciusek, Blackis beltza atzerrikoa dela soilik. Aizue, hauteskunde kanpainan irainak eta eraso arrazistak, zergatik ez futbol zelaietan, baina Euskaldunen aurkakoak ikusi ditugu, baina aizue, eskuin muturrak zenolako inteligentzia duen, ez da artifiziala, baina inteligentzia politikoa bai Ayusok esan baitu, aizue, gauza bat ez badago ondo, monarkiari txistu egitea, ere ez, zenola dagoen kontua, aizue, edonola ere, futbolari buruz hizketan hasi garen honetan, segi dezagun futbolari buruz hizketan, noski baietz? Alderdi sozialistari amua botatzen, bigarren hau saskian eror dadin. Mire el balón. Que ese balón va a entrar por la escuadra. Ahora Euskal Herria eskatuta. Guipúzcoa es de Champions y tiene que seguir en Champions League. Gizonezkoak dira bai hauteskunde kanpaina honetako protagonistak, Ayuso salbuespen, baina gauzak honela, aizue, baote dakigu hautagaiak nortzuk diren, baote dakigu zeri bozkatzen diogun ere, ze izan ere, sare sozialak, fake newsak, zaila da, garaiotan, egunerokoan ordu askoko dedikazioa ez duenak behintzat, zaildu hauteskunde hauetan, ideia garbi batekin iristean norabait. Zeintzuk dira Bilboko hautagaiak? Galdera ona. Igual Basurto izango da PNV-koa. Zer!